Andoni Mutiloa, Hernani. Berak esango lukeen moduan, artista kabaretari lotxagabea. Kazetaritza ikasketak burutu zituen Euskal Herriko Unibertsitatean, eta baita atzerriko hizkuntza magisteritzan diplomatura lortu ere. Dantza munduan txikitatik aritu da. Eskola dantza taldeko kidea izan zen 15 urtez, eta dantza garaikidearen eta kontakt improvisazioaren munduan ere aritu da. Bere lan ibilbidea batez ere kazetaritzari lotua egonda. Estuki, irratira, 6 urtez Gaztea irratiko esatari izan baitzen, eta 8 urtez Euskadi irratiko esatari eta erredaktore. 2017 urtean, eszedentzia bat hartzea erabaki zuen arte. Horrez gain, ETBko hainbat programatan erredaktore lanetan aritu da, eta baita irakaskuntzan ere. Azken urteotan bere ibilbidea gehien bat alor artistikora zuzendu duela esan genezake. Eta horren adibide nagusia, 2020an Donostiako Poltsiko Antzerki Jaialdian estreinatutako Esnatu naiz lana dugu. Bere sortzailea izateaz gain, gidoilari, zuzendari eta aktore ere bada. Amankai Gaztañaga eskutik izan duelarik. Aurretik, Errenteriako estena jaialdiko aldarri sorkuntzan aritu zen 2019an. Florida obrako antzezlea izan da Zestoako antzerki eskolan. Performantzak eta bideoak naturan egiten dituen dantzan bat kolektiboko kidea ere izan da, eta beste hainbat gauza. Euskal Herriko txoko ezberdinak zeharkatzen ari den Esnatu naiz kabaretaren sortzailea gurekin gaur bezalako egun batean egotea oso aproposa da. Gaur, giza eskubideen eguna izanik, LGTBI+ komunitatearen egoera azaleratu eta euren eskubideen aldeko apostua egiteko. Beraz, plazer bat eta ongi etorri bigarren kafeko kafe hutxera, Andoni Mutiloa. Arratsaldeon, Arratsaldeon guztioi. Arratsaldeon. Horrelako aurkezpenik ez diat inoiz egin orain arte. Ai. Esaten dut, Eta oso celebra da, ze irratian ni askotan beste aldean zuen aldean egon izan naiz lanean. Elkarrizketak eskaintzen gauza berria da, eroso nabil egia esan, baina horrelakorik ez diat egin orain arte. Eta nik askotan idatzi izan ditut biografiak, ez da, gonbidatuak genituenean, baina bapaten horrelako opari bat jasotzea, mila esker ederra benetan zuena, zenitzetan entzutea. Bueno, Andoni, bazu, lasai, galdera guk egingo izkizu, baina zuk ere egin, hau ez da irrati saio ortodoxoegi bat. Nik orokorrean galdera asko egiteko ohitura daukata. Agian askotan, nik ez hitz egiteagatik. Gainera gu oso sekretua kontazaleak gara, orduzaleak gara. Turia iberiko gara, elkarrizketa formala izan gara. Lehenengo galdera oso serioa da. Ados, bota. Bigarren kafearen kafe hutxe izena duen atalontan, arte eszenikoen protagonistak zarete gure gonbidatu. Eta galdera ezinbestekoa. Kafezalea da Andoni Mutilo, ala ez? Kafea asko edan nun nire bizitzaren lehendabiziko partean, asko da asko. Gaueko 11etan kafesne bat hartu nezakeen, eta ohera lasai asko joaten nintzen. Eta gero, bigarren zatian, azkenengo 20 urte pasatxa hauetan, ia kaferik ez dut hartu. Tezale amorratua naiz, por cierto. Kafea gustoko dut, bakarrik oporretan hartzen dut. Baina, ez, tea edaten dut. Te berdea, batez ere, beltza, gorria, kolore guztitakoa. Balio diguen. Oso gutxi. Elkarrizketak aurrera darrai, lasai. Beste modu bateko izango da, baina. Bueno, Andoni, aipatu dugu Esnatu naiz, kabareta, emanaldi asko egiten ari zarete. Konta iguzu pixka bat nola sortu zen kabareta hau, nor den elur? Nola sortu zen? Atzera egin behar dugu denboran. Eszedentzia, aipatu duzu, 2017ko iraian hartu nuen, eta hasieran gainera urtebeteko eszedentzia hartu nuen, eta apropos, eneukan argi zertarako zer egin behar nuen urte horretan, banekien aspalditik gogoan eukala atxeren hartzeko, denbora izeteko niretzako, baina apropos planik genuen egin, eta gare beretsuan, bai, kabaret honen, abia puntua edo bai, lehendabiziko ideia etorri zitzaidan burura. Beyoncé izan nahi duen baserritarra. Begira. Goiuri izugarri gustatzen zaio Beyoncé. Hori izan zen, esaldi bat dutxan nengoen. Eta batean ideiari etorri zitzaidan, Beyoncé izan nahi duen baserritarra. Eta hortxe buruan bueltaka hilabeteak pasazituen ideia horrek. Azkenean, kostata baina jarri nintzen idazten.
Ni gainera lanagatik idazteko ohitura handi izan dut, baina ni nire kabuz eta niretzako eta sortzen ez dut ia inoiz egin. Eta egin izan dudan gutxitan, urte askotan, beti alde batera uzten nuen gero. Ez dakit, arrazoi ezberdinengatik, beldurrengatik, edo iruditzen zitzaidan eneukala agian doain hori, edo enitzen jartzen horretara. Kasu honetan, hasi nintzen kostata utzi nuen, baina azkenean nere buruari opari ederra egin nion, eta esan nion nere buruari, Andoni mesedez, zuretzako egintzazu gutxinez, bukatu zazu lehendabiziko bertsio hori. Eta gero-gerokoak. Kostata, baina 2019ko urtarrilaren batean, bukatu nuen lehendabiziko bertsioa. Eta orduan bukatzerakoan konturatu nintzen ordurako idatzi ez ezik taularatu nahi nuela. Eta nik taularatu nahi nuela. Eta albireren ere betiko amets esaten nuen. Alde batetik, zergatik ez, egin dezaket. Eta bestalde, nola egingo bet nik ez daukat esperientzia, nik ez daukat zerbait beharko nuke, kontuatu nintzen, laguntza behar dut, besterik ez, eta gero egin, jakina. Barixe egin nuen, laguntza eskatu nuen, Amankai Gaztañaga ipatu duzu, bera nire antzerkiko irakaslea ere bada, eta hilabete batzuk eroago esan nigon Amankai. Hasi nintzen ate batzuk jotzen, lehendabizikoak ez ziren ireki egia esan, eta gero azkenean, Donostiako Poltsiko antzerkikoa iriki zen, garai bere etxean Amankairi komentatu nion idazten ari nintzela, eta forman nahi niola, eta taularatu nahi nuela, eta azkenean horrela eman ziren gauzak, proiektu hori, ez da? Beyoncé izan ezen baserritar horren ideia garatzen joan zen, lehendabiziko testu hori ere eraldatzen joan zen, eta maitza esnatu nahiz kabareta da. Pentsa zenbat ez usteko gorko irratsaioan, Beyoncé izan nahi zuen baserritarra, Goiuri ez da baserritarra. Esango nuke baserritarren alaba dela esatere hortxe, baserritarren biloba bai. Bai. Baserri giroan gurasoak akaso izango dituzu, baina ez ogibidez baserritarrez. Irratsaio hontan topatu duzu Beyoncé izan nahi zuen baserritarren biloba. Bai. Orduan bi gera, eta nire naiz baserritarra, nire naiz peio, nire naiz, orain esplikatuko dut nortan peio, baina nire gurasoak biak baserritik datoz, beraz, antzera. Ze ondo. Antzera gabiltza. Eta nik, Beyoncé asko miresten dut, ez dut Beyoncé izan nahi, baina artista bai. Artista eta kabareteroa bai. Kontuan izan Goiurik, kontua ez da Beyoncé izan nahi duela. Goiuri Euskal Beyoncé bada dagoeneko. Beak Beyoncé... Nila Beyoncé sentitzen nahi. Bai. Eta bizitza hori da, jarrera kontu bat. Zu Beyoncé sentitzen bazara, ez kara hemen, Andoni Mutilo oian amaritoren eta nine uinor zuri kontra guazateko, ez da? Ez. Goiuri, gero etzein bar dugu zu. Te berde baten inguruan. Goiuri ere ez da kafezalea. Aipatu duzu Peio. Bai. Aipatu dugu Elur, esan duzu pixkatitzen gozenuela beraien inguruan. Bai, ez dut luze egingo, hemen orduak eta orduak eman ditzake dagoeneko. Esan dugu, ez da, Beyoncé zen nahi duen baserritarra. Gero ideia horri forma ematen, eta asko garatu da, asko aldatu da historia ere, ez da. Baina, bai, ikuskizuna asterakoan Londresen gaude, The Pink Flamingo izeneko klubean. Eta bertako artistarik ospetsuena Elur da. Elur trans kolektiboko artista da, bere showa du, ia egunero showa eskaintzen du, eta beti bezala, jende ugari etorri da, bere ikustera, bere showa ikustera. Baina egun hortan zerbait gertatu zaio, Elurreri, eta showa hasi eta berala konturatzen da ezin duela jarraitu. Publikoari etxera alde egiteko eskatuko dio. Baina publikoak orain arte bentsat ez du alde egin. Eta orduan azkenean, Elur hasiko da kontatzen norden artista horren atzean dagoen pertsona. Eta hasiko da kontatzen eta gauza da Euskal Herrira ekarriko gaituela. Izan ere, Elurren atzean Peio dago. Euskalduna, baserritarra, Gipuzkoako herri txiki batean jaio eta hazitakoa. Urte asko eman zituen horrela, baina momentu batean bere bizitzan konturatu zen, bere nortasuna eta bere egunerekoa etzetozela bat. Eta sekulako talka zegoela. Eta gainera, hiltzen ari zen nolabait ere barrutik, ezta? Azkenean, urte askoren ondorioz, desfase hori gero eta handiagoa zen. Orduan, hor azkenean, eta Beyoncéren erruz, nolabait esateko, erabaki hartu zuen. Londresera alde egita erabaki zuen, baserria utzi eta Londresera joatea. Eta orduan, esnatu nahiz kabaretean batez ere, azken 10 urte horietako ibilbidea eta garapena kontatzen dugu. Peio izatetik, Elur izatera, bizi izan duen, bizipenak zeintzuk izan diren, eta nola joan dan eraldatzen bere izaera, bere pertsona, artista trans ezaguna izan arte Londresko klubetan, ezta?
Eta, bueno, pues azkenean hor denetan ikitze egingo dugu. Gai ezberdinak jorratuko ditugu, gizarremanak jakina, sexualidadea, sexu joera ezberdinak, baina horrekin batera beldurrak, bai, bueno, eta gero aldiran ere bizipoza, Ze hori ere oso garrantzitsua da. Kabareta da, ez da kasualidadez kabareta. Claro, hemen gai askori buruz hitz egiten dugu, gai potolo askori buruz hitz egiten dugu kabaret honetan, eta hori modu ezberdinetara egin daiteke, baina enuen drama bat egin nahi. Badu, bere alde dramatikoa, eta bere alde gogorra, eta bere kritika ere badu gainera. Baina aldi berean, eta nire, eta ja andoni bezala esaten den, nire esperientzan oinarrituta, azkeneko urtetan hainbat trans ezagutzeko aukera izan dut gertutik, eta askotan, eta harritu izan hau, ezta? Askotan, netan bizi gogorrak izan dituzte, edo bereien bizitzetan alde gogor asko bazeuden. Zorientasunaren konkista egin dut, ez? Bai, eta gainera harritzen hau, zenolako orokorrean mintzatzen, zenolako izara indartsuak dituzten, zenolako bizipoza, ze pertsona dizdiratsuak diren, zenolako alaitasuna duten, ze sortzeko gaitasun erraldoia dute, orduan, benetan, miresteaz gain, inspirazio iturri ere izan dira niretzako, eta bereziki esnatu nahi ziforma ematerakoan. Elurren azalean sartzerakoan, niretzako bentsate, inspirazio iturri importantea izan dira pertsona hauek. Eta nik ikusteko aukera izan dut, eta gainera gogoratzen dut, maite dut bat, eskaini nuela, bere ikuskizuna ikusi ondoren hemen, ze erronka oso politia izan zen, edo Andoniren ilusio hori hau aurrera ateratzeko, eta gogoratzen naiz, gogoratzen dut maite dut hori eskaini niela, eta kabaret honek badauka hori bizipoza, energia, alaitasuna transmititzen duena hori da, izugarria da, ez? Ze gogotxu, ze pozik ateratzen zaren horregon ondoren, eta horrelako gaiak sakonean, ez, lantzen dituenean aldi berean, baina hori ez da drama, hautsa, eta bar. Ez nahaztu egin genuen, eta horretarako kabareta formatu bezala ez dinegokiagoa da. Gero, gainera, antzerkizalea banaiz, gero egia da nire bizitzan duela gutxira arte, oso modu intermitentean landu dute antzerkia txikitatik, baina hasi, gero utzi, gero berriz heldu, dantzariagian modu jarraipen gehiago eman diot, baina beti ere afizio moduan duela gutxira arte, baina, ez da zerbait esan behar eta joan zaitore. Bueno, hortxe gabiltzala, ez da, bai. Baina hori, enuen bakarrik alde ilun hori azaleratu nahi. Eta batez ere, ikusizun honen bitartez, kabaretak ere gainera badu zerbait erakargarria, ez da? Hori, eta esan behar honena, kantatzeik eragarri, gustatzen zait, dantzatza ere, bai, arduan, bani pozpozik nago formato honetan. Gainera, eta orokorrean, Euskal Herrian kabaret asko ez da egiten, oso gutxi egiten da. Egin izan dira, euskera zare gutxiago oraindik, badaude gutxi batzuk, baina gai hau lantzen duten kabaretak eta euskaraz eta hemen, ez da oso ikoa. Eta orduan egia esan, hori ere zerbait, komi artean, baina ezberdina ere eskaini nahi nuen. Eta nik uste gainera jende askok hori ere eskertu duela, formato aldetik, ez da? Zerbait, hori. Ez da esango berria, baina gutxinez ez ohikoa. Bai. Aipatu ditugu ez, gai asko daudela, transexualitatea hor dago. Bai. Nola ikusten duzu gai hau gaur egun? Uste dut aste honetan bertan Elliot Page aktoreak onartu duela, ez da zuk ere artikulu bat uste partekatu zenuela, transexuala dela edo. Nola ikusten duzu egoera alde horretatik? Egia esan LGBTI kolektiboa, zabala da, oso anitza da, eta hor talde ezberdinak daude. Eta oraindik ez da erresa, kolektibo horretako pertsona izan da Euskal Herrian bizitzea normaltasun osoan, eta lasai bizializ, eta ez da erresa. Egia da azkeneko urtetan urrats sendoak eta urratsa handiak eman direla, eta bide honean goazela iruditzen zait, hori maila pertsonalan esaten dut. Baina gero, talde anitz horren barruan, bereziki trans kolektiboak, segurazki bizibilidaderik txikiena duen, edo txikienetakoa duen taldeetako bat da. Zuk aldatzen baldin badezu, entzuleek, pentsa galdera bat batako dizuet, zuek ezagutzen duzue gertutik trans bat? Nolakoa den, nola bizi den, zenolako pentsamenduak dituen, nola bizi den bere izaera. Ezagutzen duzue? Orokorrean oso gutxik ezagutzen ditugu. Baina, gainera gertu, ez da? Nik adibidez ezagutzen ditut, baina gehienak hemendik kanpo bizi dira. Nik ere bidei giroan ezagutu ditut, eta batekin alako harremana WhatsApp bitartez eta gerora zertxo bait, baina ezin esan nezake gertutik ezagutzen dudan pertsona batenik. Orduan askotan, herritar askok, naiz eta interesa izan gaiarekin,
eta aitortu behar dugu jende asko ere ez daukala ez ezagutzarik, ez interes berezirik, ezta? Baina jende askok ez du ezagutzen zein den errealitate hori hasteko. Bai. Eta ikusten ez baldin badegu, eta ezagutzen ez baldin badegu, zaila benetan horrekin bat egitea. Zaila benetan sentsibilizazio hori areagotzea, ezta? Orduan, bueno, gai hori ekarri nahi nuen, ona, ze gure artean, haude transak, nola ez dira egongo, Kontua da, eta gauzak aldatzen ari dira zorionez esan bezala, baina kontua da, jende askok, LGBTI kolektiboko jende askok, eta bereziki trans taldeko jende askok, bere nortasunarekin bat egin duenean, bere garaian, alde egin duela, bere herrietatik. Eta orokorrean hiria handietara joan dira pertsona horiek, eta askotan Euskal Herritik kanpo joan dira hiria handiagoetara. Hiria handiek eskaintzen duten aniztasun eta anonimotasun horren barruan, segura aski askoz ere erosoago bizi direlako. Eta hori, alabeharrez hori, erabaki hori hartu beharra, hori oso tristea da, eta nik horren kritika egin nahi nuen egiten dut kabaret honen bitartez. Eta pentsatu nahi dut, gutxinez, ezta? Kabaret hau ikusi ondoren bere aldea light, diziratxu eta ilunekin, gutxinez gure helbururik nagusiena da jendeak gogoeta hori egin dezala, ezta? Azkenean, hori, izaera ezberdineko eta sexu joera ezberdineko pertsonak hemen bizi direlako, hemen bizi garelako. Eta askotan ez gara jabetzen horretaz, orduan, hori, gai hori karri nahi nuen. Eta horretarako gehiturekin elkarlanean ere aritu zara, ezta? Hori gauza berria da. Egia esan, ikuskizun hau nik sortu dut eta orain arte ez dugu harrema zuzenik izan ikuskizun honi dagokionez. Gero egia da, ni gainera, garai beretsuan, kuriosa da, baina gehitukin hasi nintzen kolaboratzen, voluntario bezala duela urte terdi, eta gero bazkidere egin nintzen duela urte bete pasatxo. Eta orain, momentu honetan, ja ikuskizuna martxan dagoela eta herri-zerri gabiltzan honetan, gehiturekin hitz egiten hasi gara, agian eskoletan eta nerabeekin emanaldiak eskaintzeko elkarlanean. Baina gainera zerbait berezia prestatuz, unitate didaktiko berezi bat prestatuz, ez da, pedagogo batekin eta ikuskizuna nolabait ere biak uztartuz. Ikusiko dugu zer ateratzen den. Gauza berria da, oraindik ez dugu gauzatu, baina bai, ari gara hitz egiten, gehitu eta gu. Ze ondo. Aipatu duzu ez, askotan agian trans batzuek herrietatik alde egin behar izan dutela, eta zuk herri txiki hoietara ere iritsi nahi duzula. Nola izaten ari da? Ikusi dugu ez oker espanago lizartzan duzu asteburu honetan emanaldietako bat? Bihar ordizien izango gara, etzi lizartzan izango gara, eta bereziki, saiakera berezia egiten ari gara herri txikietara iristeko. Gainera, asko eskertu behar dugu diru laguntza bat eskatu genuen Aldundian, olatuak programan, eta eman egin ziguten, eta diru laguntza horri esker, gainera, merkeago eskin ezekegu saioa herri txikietan. Orduan betire programatzeko askoz ere erresago eta erakargarriago. Orduan, nik uste dut alde batetik horregatik ere izan dela azkeneko hilabetetan bereziki agenda bete egin zaigula. Eta gero, gaia, konturatu naiz, gai honek arreta pizten duela jende askoren artean. Eta ni horrekin asko pozten ari naiz. Eta gero, beste kontu bat daia, kabareta ikusi ondoren, jendearen harrera. Eta harrera ere orokorrean oso ona, oso goxoa izaten ari da, eta jende asko esaten du, eskerrak horrelako gaiak ere lantzen dituzuela behar ditugulako. Ezta? Bizibilizatu behar ditugulako horrelako gaiak. Eta ni orduan, esango izuet, peiok momentu baten esaten du, kabaretean oso pozik eta arronago egindako bidearekin, ni Andoni bezala eta esan denez kabaretarekin ere oso pozik eta arronago egiten ari garen bidearekin. Andoni, guk astero ekartzen dugu, iraganetik zatitxo bat, joan den astean Edu Murumendiaraz izan zen gurean. Laguna, Eta aurreko asteko gonbidatuak egiten du galdera bat, urrengo asteko gonbidatuarentzat, jakinik nor den galdera jasoko duena, alegia gaur ez dizugu eskatuko, astean zehar, oianak esango dizu, datorren ostegunean, ez dakit nor datorren, harentzat galdera prestazazu, baina Edu Murumendiarazek zuretzat hau utzi du. Kaixo Andoni, hemen ere galderak. Nun sentitzen zara erosoago, dantzari bezala, antzerkian, kazetari lanetan, sorkuntzan, eta ze suposatu du zuretzat esnatu naiz kabaretarekin eszenatokian biluztea. Wow. Bueno, majo, ondo izan. Muxondi bat! Oso galdera interesgarria, nun sentitzen naiz erosoago. Begarria da, begira, nire lehen aipatu duzu eta lananik batez ere kazetari bezala egin dut. Aldiberan ez dut inoiz esaten, edo ia inoiz esaten kazetaria naizenik. Ez dakit zergatik, baina kosta egite zait. Lotxa ematen dizu? Ez da lotxa.
enaiz guztiz identifikatuta sentitzen. Komunikazioa ikeragarri maite dut, eta esan bezala irratian ere bizitzaren parte da, eta irratirik gabeni beste pertsona bat izango nintzateke. Baina, orduan, alde batetik asko maite dut eta oso eroso sentitzen naizen beste urteren ondoren ere irratian lan egin ondoren. Horan deigarria da, 3 urte daramatza dela irratetik kanpo. Eszedentzia ipatu dut urte bete hartu nuela, baina gero luzatzen joan naiz. Parendik naiz itzuli. Eta euskalo. Eta euskalo, baina gutxinez datorren urteko irailer arte naiz itzuliko. Baina bai, irratia beti nerekin eramango, Gaur ere badaukat irratiko kamiseta bat hemen jantzita. Begira. Eta mikroarekin erosi ikusten da. Orduan, eroso seguraski, lan esperientziagatik, bai, gaur ere oso eroso nago. Elkarrezketetan ere eroso nabil orokorrean. Bai, alaxe da. Dantzak berriz beste zerbait du. Oiana, azuk badakit oso mondurteko bezula. Oianak eta biok lagunak izatez dantza ere elkarrekin egiten dugulako tarteka, ezta? Eta dantzaren eretzako oso garrantzitsua da eta izan da nire bizitzan. Nik dantzari gabe ez dut irudikatzen nire bizitza. Orduan, askotan, ez dut esaten kazetari nahi zenik, baina esan dezaket, nahiz eta lana profesional moduan ez egin inoiz, esan dezaket dantzaria naizela, lasai asko. Bai, hori deigarria da. Erosoen seguraski, dantzan, baina niretzako dantzan ari naizenean, edo juergan, eta... Zego goa daukagun notako da nauke. Eta keino esan iritsiko da. Iritsiko da. Eta zu emango dio. Hori da, danari. Orduan, hor eroso sentitzen naiz. Eta taula gainean, oraindik ez hain eroso agian, baina asko gozatzen ari naiz. Eta hori ere, esnatu naizekin batera etorri den beste oparietako bat da. Alde batetik sekulako biluzte izan da maila askotan, eta bereziki hasieran da forma baten nintzenen ikuskizunari esaten nuen, zertan ari naiz, sekulako lotxa ematezian ispila horrean ikustea zertan ari nintzen. Baina orain gozatzen ari naiz mordoa, eta gero eta erosoago sentitzen naiz taula gainean ere, orduan. Kazetari, sortzaile, antzezle, dantzari eta musikari? Hori ametsa, hori beste ametsa da. Uste dut kantu honi bigarren kafean askotan sonatuko duela, Bueno, hau ere sortatu zen, kantua sortzearena. Hau izan da beste, begira, ni azkeneko urtean bereziki, buruan urtetan izaituen amets asko errealidade bihurtzen aritu naiz. Esnatu naiz da adibiderik handiena, nork esan hartzian eri, duela ez hainbeste, taula gainean kabaret bat eskaintzen ibiliko nintzala herri. Oraindik pentsa urtarrian esteinatu genuen, oraindik sinestea kosta egiten zait. Benetan, Eta ia 20 emanaldi eskaini ditugu, eta oraindik batzutan esate, baina nik benetan hau sortu dut, eta hortan adibidea oso arraro egite zait. Musikarekin gertatu dena izan da, kabaretean abesten dugu, eta beste artista batzuen kantuak abesten ditugu batez ere. Lehendabizko bertsioa egin genuen gainera kabaretarena, pixkat laburragoa zela, zerain udazkenean bertsio luzea esteinatu dugu, eta, baimenak eskatu genituen, eta, Kerobiaren esnatu naiz abesteren zatitxo bat abesten dugu, hortik izenburua, por cierto, bidertzean talderen beste kantu bat, Zea Maizena, Idoi Arrandez atxeri ere baimena eskatu genion bere kantu baten gainean dantza egiteko, eta, horrela ibiligea batez ere. Baina hor bazegon beste amets hori, ezta? Nik musika ere txiki-txikitatik entzun izan dut, musika zara amorratua naiz, eta gainera, amets hori, nik ingo nuke kanturen bat, nik popizar diztiratxua izan nahi, Beyoncé izan nahi. Konfinamenduan gaundela, ja estrenatutak esnatu nahi, baina formatu laburran esan bezala, kantu honen, orain txentzun dugun kantu honen melodia eta hitzak bururatu zitzezkian egun batean. Azkenean hori egiten dut, etortzen zizkit melodiak, eta orduan tarteka, hemen mugikor honetan... Hemen dik urte beterari gara disko orkespen batean hemen Andoni Mutilo entrevistatzen. Akustikoan. Ez dakit, baina gustatuko litzaiak. Begira! Etortuko dut, gustatuko litzaiak abesti gehiago egitea. Hori aurreratu dezak. Eta nik Andoniri esanio, baina niri gustatuko litzaiak, bideoklip honetan parte hartzea. Ara? Eta etzea lehendabiziko pertsona esan duena hori aipatu. Batutiplen, orduan, eunka. Ikusiko du, baina orduan kontua da, konfinamenduan, hor apirilaren 23an aukera izan naiz, etxean egon aspiradora pasatzen, eta batean melodia bat etorri zitzaidan burura. Esirin nintzen, forma baten hasi nintzen, ordu bete berago,
hortxe geneukan, Maitasun Ezlai kantuaren abia puntua, inglesez atera zitzaizkian hitzak gainera, por cierto, lehen da bizita, gero euskeratu egin nuen. Bida, aurrumba balin baukazu zaizu pasatzen. Igual pop elektroniko giroan atera beharren, rumba giroan aterako zaizu. Egin genuen, laguntza eskatu nuen beste behin ere, forma eman genion, eta konturatzerako abestiak grabatuta geneukan, eta orduan, eta ja gainenik buruan ja baneukan. Vale, hau, kabaretean sartu egin behar dugu, bertsio luzan sartu egin behar dugu. Eta horrelase, orain ez zuzenan kantatzen dugu Hau kabareteko. Beyoncéri biali behar diogu, abestia. Igual beak ere nahi du janak bestela bideoklipean parkatu. Eta bestu? Bertsio bat, featuring bat eskatuko diogu Beyoncéri. Beyoncéri. Aizu. Zergatik ez? Andoni Mutiloa featuring Beyoncé, ondo sonatu. Zugo juri, broma egiten dugu, ni baino desente gazte guaztea, baino Tolosan, bazan taberna bat, Elorri taberna, oraindik existitzen da, baino beste jabe batzuk zituen, eta bestio imaginatzen dut bertan, Fiordaliso eta Alaskaren artean sartuta. Igo, ez da kasualidadea, apropos, 80ko hamarkadako pop donioi omenaldia egin nahi izan diogu kantu honekin. Nik txikitan edo nera bezaroan ikeragarri maiten ditun kantuek sekulako bizi poza ematen zidatelako. Eta askotan esan dut, joder, euskeraz ez zauden horlako kantuak. Eta gerora, bai, pop doinuak sortu dira, bereziki azkenek horretan, baina ez garai hartakoen kutsu. Kolorearekin, ez? Eta orduan, hori... Lortu duzu, nahi, erabat eraman nau, Elorri tabernara, Franco Batiatoren remixa, Fiordaliso, eta... Hori zen da asmoa, eta letrak ere, hitzei erreparatuz gero ere, oso... hitze arruntak dira, modu historio bat, utzi nazu, itzuliko zea, falta motatze zaitut, eta bar, baina gainera, nik entzuten ditun garai hartako kantuen estiloko hitzak egin ditugu apropos, eta listo, eta nik pozpozik nago emaitzarekin, bai. Bueno, poliki-poliki Andoni Mutiloa agurtzen ere joan behar dugu, 3 minututxo dazkago oraindik, beraz, azken galdera atentzako tartea ere badaukagu jana, gogoz ez zaite geratu, horre nahi baduzu, Nik ingo diot galdera? Venga, gaur gaina giza eskubideen eguna da, eta bueno, nik ere badakitzu zaporeakekin, ibilizeala bertan, eta pixkat konta iguzu nolakoa izan zen esperientzi hori. Jo, oso ederra, eta gainera gogoa nuen aspalditik, hori izan zen estudentziako lehendabiziko urtean. Desite bidaiatu nuen, gogoa nuen horrelako zerbait egiteko aspaldiko partez, eta gainera harrigarri izan zen, informazioa jasotzeko deitu nien telefonoz, eta 3 egun geroago Atenaserako bidean indoan. Momentu horretan utxune bat sortu zitzaielako. Hilabete pasa nuen bertan, momentu horretan zaporekekoak Atenasen zeuden, bertako egoitza bateko sukaldean, janariak otorduak prestatzen, Madrileko beste elkarte batekin batera elkarlanean, eta esperientzia ederra izan zen, bereziki, sukaldean ordu asko pasatzen genituen, baina niretzako ederrena modu nabarmena izan zen, gurekin batera sukaldean egoten ziren errefuxiatu batzuk, laguntzen egoten ziren, eta orduan beraiek ezagutzea baina maila pertsonalean, eta beraien bizipoza ikustea. Ez beraien dramaren atzean, sekulako ilusa zaukaten, oso gauza arruntei buruz ere hitz egiten zauten, sekulako gogoa zaukaten benetan euren bizitzan nolabait ere berrera ikitzeko eta aurrera egiteko, eta bereziki, beraien indarrak eta beraien bizipozak harritu ninduen. Bai, horrekin gelditzen naiz batez ere esperientzia horretatik. Baguk Andoni Mutiloari eskerrak eman berdizkiogu, aipatu ditugu gaur gauerako zuen herritan izan ditzakezuen artesenikoen inguruko planak, baita astebururakoak ere, baina gaur gaueko 10etan legeari zor etxean beharko duzue, eta gaueko 10etarako plana badugu guk ere. Noski! Lierren kontzertua naiz.eusen. Kontzertu txarra, hortxe izango dira, gure oso gertuko eta lagun direneak jotzen, kamara mordoa, garabiak eta errealizazio ikusgarria. Hori da, gaur 10etan eta 24 orduz ikusgai. Zeren eta bihar 10etan eskabideanen kontzertua jarriko dute. Eta Lierren ahotsarekin bi bider agurtuko dugu, ze amaitu du sismografa eta lurrikara, eta saioa ere noski, Lide Hernandoren ahotsarekin agurtuko dugu egunero bezala. Andoni Mutiloa, mila esker. Mila esker zuei, plazerra benetan, eskerrik asko. Eskerrik asko! Oiana Maritorena, datorren osteguner arte. Datorren osteguner arte. Goiori, zu bihar arte. Bihar arte. Haze programa dokogun bihar ere. Izan ondo, eskerrak hor naiz irratiaren, sintoniaren bestalen izan zareten guztioi.